Bueno, bukatzeko hautatu genuen gai bat, pixka bat gehiegi hausnartzeke duguna. Eta izendatu dugu herritartasunaren ituna edo herritartasuna Euskal Herrian nola izan beharko genuken, eta hori jarri nahi dugu eztabaidan. Eta egiten dugu beraz hausnarketa bat, hausnarketa horren abiapuntua da modernitatearen oinarri izan zen itun soziala, guk itun sexuala deitzen duguna, eta itun sexual horrek sortu zuen estizioa esparru publiko eta pribatuaren artean. Eta beraz, nor da subjektu zibila, hori da funtsean dagoena. Eta hori da orain arte funtzionatzeko izan dugun egituraketa. Gure galdera da, bide horri segitu behar diogun edo ez. Eta gure galdera da, gai izan gaitezke bestelako egituraketa mota bat martxan jartzeko. Alegia, gure gobernugintza den vektore ezberdinak, bat instituzioi dagokienez, orain arteko artikulazioarekin segitu behar duen, eta beraz, ze harremana izango du komunitatearekin, bere bigarren vektoria, eta beraz, nola antolatuko dugun komunitatea, herrigintzatik ez bada, eta herrigintza horretan nor dan subjektua. Zen beti, gainera, pentsamendu heterosexual batek formateatzen gaitu, eta gizon eta emakumeaz hitz egiten dugu, zer da euskalduna izatea, orain arte beti Euskal Herrian eta ezker ikuspegi batetik defendatu dugu Euskal Herri langileria zer zen, hemen bizi eta lan egiten duena, baina hori aski alda gaur egun. Edo gogo eta hori 80 hamarkadan eman zena gabezia batzuk ditu eta bestelako input edo bestelako sarrera batzuk izan behar ditu herritartasuna beste modu batez ulertzeko. Eta gehiago itunaz baino, zen ituna beti da menperatuak eta menperatzaileen artean itunaz baino konpromesuaz edo ez dakit, hizkuntza oso labur gelditzen zaigu. Eta horri buruz eztabaidatzera goaz. Hausnarketaren abiapuntua da, eta ez ditugu errezetarik, baino baditugu hainbat kontzeptuen kuestionatzea. Eskubideak, adibidez. Eskubideak behar ditugu edo behar ditugu espazioak. Eskubideak bakarrik aski ez direlako. Eskubideak behar ditugu edo behar dugu baita ere gaitasun politikoa. Hori gabe ez garelako ezer. Hori da gutxi gora bera egitera goazena.